Eta zuri gustatzen ez bai pelotan jolaztea? Bai, Piken batin barko zuen. Oida, Bizkaia Gipuzkoan kontra. Presión de grupo ese, presión de grupo ese. Venga, Iker! Bizkaitxarra. Gipuzkoa Bizkaiaren pike horrekin, baina ez dira konturatzen Euskaldun guztian Nafarra garela. Hora Nafarroa! Bai, hori da, betiko pik esan bat, Gipuzkoa ez da Bizkaitxarra naz, artima beti. Baina, ikuste duzu, adibidez, Bizkaitxarretak ikutzen artien, ikuste duzu sanoa dela, adibidez, Atletik eta Reale jokatzen da benien derbile, hor dauen giroa, kriston giroa da. Iputxi